gaur nerekin, gaurko prentzarreko emateko Álvaro González, azken batean Getxo Kirolaren arduradun politiko nagusia, eta nolabait orain azalduko dugu inbertsio prozesua bideratu eta lideratu duen arduraduna. Ze gaur nik esango nuke Getxoko modernizazioaren prozesuaren beste adierazpen bat, beste plasmazio bat aurkeztuko dugula. Nolabait buruan sartuta dekogu Getxoko modernizazioa, eta modernizazio prozesu horretan ere kirol ekipamentuen modernizazio hori ere egin diogu aurre. Eta alde horretatik nik azpimarratuko nuke nola 2008an jasan eta pairatu genituen uholdeak direla eta egoera zai horretatik nik uste dut egoera zai hori aukeran bihurtu dugula eta aukera hori aprobetxatu indugula. Eta azken batean egoera zai horretik modernizazio prozesua bideratu indugula kirol ekipamentuetan ere, fadurazko ekipamentu hauetan hain zuzen. Eta alde horretatik oso datu adierazgarri bat jarri nahi nuke mahai gainean 7 milioi eurotako inbertsioa garatu indugu fadurako kiroldegi honetan, eta adibide moduan areto nagusi hau ikus dezakezue nola dagoen guztiz berriztuta eta guztiz modernizatuta, baina gero ikusiko dugu nola alboan dekogun ere kantxa polideportibo hori edo aurrean zarrean dekogun jol ere nola berriztu den, baina beste hainbat eta hainbat inbertsio aurrera eraman ditugu. Eta alde horretatik beraz, kirol ekipamentuetan ere modernizazio prozesu hori ikusten dela argi eta garbi adierazi nahiko nuke. Bueno,